Ze naiz brometan ari. Bueno, bai, baina serioa da. Umorea zari naiz eta umoretik, baina serio. Ja, horrela ez dizu graziarik egiten, ez da? Bueno, niri zure umoreak ere ez dit graziarik egin izan eta aurpegi hau jarri berri izan dut, eta buruarekin bai ez egin. Berandu okurritu zaidalako zaska guapo bat nola bota. Beraz, orain aguantatu. Hitz egin ezagun umoreaz, umoretik bezain serio. Lau pareta hauen artetik Euskal Herriaren luz eta zabalera, 2 astean behin gure garaian. Umorea labana izan daiteke, baina baita sendagaia ere. Umoreak norantzkoak dituelako eta nori eta zertarako galderei erantzuten dielako. Eta horregatik gorputzok eta herriok barre egiten dugu gure zaurietatik. Naiz eta hala irudi abstraktu bat sortzen dugun edo abstraktua izan daiteken umorea, gaurkoan sakontzen eta lurreratzen ahaleginduko gara. Gaian sakontzen hasi aurretik ordea, entzun ditzagun Irantzuren eskutik, aste honetako postalbiste. Euskara teknikari postua arriskuan. Durangoko EH Bilduk jakinarazi duenez, bertako Durangoko teknikaria jubilatu zenetik ez da inor karguan jarri, eta Euskara teknikariaren figura kentzea da udal gobernuaren asmoa. Baina gero, herri euskaldun batean bizi nahi dugu. Pasaden larunbatean, 900 lagun inguru elkartu ziren Donostiako kursalean Euskal Herriko torturatuen sarea aurkezteko. Gertakariak euskal jendartera zabaldu eta aitortza zein erreparaziora bidean erakundei mekanismoak garatzeko eskatzeko. Bada ordua, mekanismo integralak garatzeko bai. 2024ko emakunde saria Amuge eta Imerentzat. 2024ko berdintasunerako emakunde saria partekatuko dute. Bi elkarteek duten ikuspegi intersekzionala jasatzen dituzten diskriminazioak ikustarazteko eta hauek nola ardazten dituzten balorean jarri nahi izan dute epaimaikideek. Sariaren irabazleak iragarrita dauden arren, oraindik ez da iragarri banaketa ekitaldiarik. Loraldiaren jaialdiaren 11. edizioa hasiko da martxoan. Azaroaren 10ean hasita eta hilaren bukaerara arte, 29 kultur ekitaldi ezberdinez gozatu ahal izango da Bilboko espazio ezberdinetan. Jaialdi bat baino gehiago, euskal kulturaren transmisioa eta berrikuntzarako aukera bat eskaintzen dutela diote eta jadanik Loraldia agente dinamizatzaile bihurtu dela. Beraz, badakizue, ez galdu Loraldia festivala. Bueno, oraindik sarrera gelditzen badira. Sanferminetako talde bortzaketaren biktima jarraitu zuten 2 detektibeentzat kartzela zigorra eskatu da. 2016ko Sanferminetan, 5 gizonen partetik bortzaketa jasan zuen biktimaren abokatua kartzela zigorra eskatu du, intimitatearen aurkako delitua eta sekretuak argitara atera izanaren delitua egotzita. Erasotzaileetako baten amak, 2 detektibe kontratatu zituen biktima jarraitzeko eta bere bizitza pertsonala nola garatzen zuen ikusteko. Gogoratu dezagun, hau ere eraso bat dela. Eta hau, gutxi ez balitz bezala, 5 erasotzaileetatik 2 zigorra berrikustea eskatu dute, berau murrizteko. Bueno, akaso apur bat serio gelditu zaizkigu albisteak umorea hitz egiteko, eta beraz kalera jo dugu beti bezala galdetzera ea zer den umorea eta umorezko zeduki kontsumitzen duten. Umorea, ondo pasatzea, zeozer farregarria, farre egite dizuna. Barre egitea eta ez dakit zer raziosoa, barre egitea eta hori. Jendea, barre egitea. Eguneroko gauza bat, da metodo bat dena hobeto eramateko, pizkat bizitza hobeto eramateko. Gehien bat, igual, memiak, TikTokan, agertzen diren bideoak eta holan. Adibidez, TikToken agertzen diren bideoak, igual jendea imitatzen edo horrelakoak. YouTuberrak. YouTuberak gure lagunak txisteak kontatu. Bai. Eta Filmak ere. Batez ere TikTok baina ere bai telestaiak eta horrela, asko ere bai, kontsumitzen ditugu. Bueno, kalean entzun dugu ja jendeak zer dioen umoreari buruz eta apur bat sarrera aldatzeko edo kaixo. Bueno, beti bezala. Ibai eta Irantzu gara, bai? Baina galdetu nahi dizuet, ea ze sticker zareten edo nola zaudeten gaur, ze sticker bidaliko zenuketen? Nik, vale. Nik bakadat, nik inglesan ez bertzar orduan, me hace mucha gracia horrelako stickerrak. Eta da, bat agertzen dela horrela, eta jartzen dut put the brake on, cupcake, eta para la gente que no sabe inglés, echa el freno Madaleno. Eta nire da bat, agertuko da hemen baita gian. Sticker bat dena behi bat, totil behia, eta dauzka betaurreko batzuk bihotz
forman. Eta ez dakit, sentitzen dut representatzen nahuela bastante. Ni zalantzan egon naiz biren artean, bat da, dira, behi batzuk fandangoa dantzatzen, nahi ez dakit bidaliko dizuet, eta bestea, hau klasikoagoa rollo, ume bat, horrela egiten, bueno, sin más, jarriko dituzu hemendik, pixkat gogotxu esango du, ez? Eta, bueno, umorea hitz egiteko gaurkoan Aitziber grados ekarri dugu, beraz, asko luzatu gabe, ea beak zer dioen umoreari buruz bai. Bueno, kaixo Aitziber, zer moduz? Ondo, oso Zetorri ondo. zara txapelarekin sticker berriak egiteko. Bai, que lokita, gorro batekin. Stickerren galdera, gustatzen zait pila bat. Nahi zu erantzun. Bai, gure horregatik esan ditu. Ni momentu hontan eta beti naiz badago sticker bat dela A pila bat, tipo oiuka, como asako oiuka eta da dortoka bat oiuka. Hori naiz, beti. Gero, retranki pintando unas mandalitas, badagola mandala bat eta alako borroi bat, pues hori naiz asteletik igandera. Eta gero badago orain pila bat gustatzen zaidera dela sacudón de tetas. O sea, dela hola como sticker bat sacudón de tetas. Luego digo, ¿qué tetas? Baina bueno, sin más. Gero pasako dizuet. Osea, kronograma bat egin duzu eta guzti. Es que me encanta, o sea, erabiltzen dute edo zertarako. Ama heldura izo nostira, sacudón de tetas. Sin más. Ondo, bueno, ikusten da ez umorea hitz egitera etorri garela eta jakingo duzu. Eta zuen bat saltxatan ibiltzen zara, orduan kokatzeko apur bat esplikatzen badiguzu zertan zabiltzan eta umoreak zer leku daukan hortan edo zertarako erabiltzen duzun. Vale, nik esako dizuet, nire ez naizela konsideratzen umoregile, osea, ez naiz. Txapel batekin. Osea, vale. Ya está, egin dugu graziagatik, baina Andreak esan zidanean umoreaz esan nuen, bueno, pues vale, edo zerri baietz, baina, bueno, sin más, pues oraintxe bertan benetan zaiz podcastarekin, bestalde argi zaiola, Euskal Herriko Misterioen inguruko saio bat, primeran plataforman, gero bakarrizketak egiten hasi nintzen, baina ja utzi diot egiteari, porque no supero, osea, trauma, eta ze gehiago, eta uste dut, listo. Bai, igual bikoizketaren bat, edo egin izan dut, baina listo. Bueno, eventoren bat aurkeztu, edo zer, osea, guztia eta aldi berean ez zer. Autonoma naiz, así que, pues bueno, eta ez nago harro, sin más. Bai, eta orduan erran duzun bezala, jendartean eta tokatzen zaizunez ateratzea bizpairutan behintzat, pues hori dela, telebistan, podcastean, bakarrizketetan lehen. Nabaritu duzu, sortzen duzula nolabaiteko pertsonaia publiko bat jendaurrean hitz egitera zoazena dena zure benetako ni baten gandik desberdina. Hau da, ez duzula berdin jokatzen kamera baten edo jendaurrean edo zuk gero. Hombre, egia da kamera aurrean saiatzen naizela alik eta naturalena izaten, Aitziber bere gauza honekin eta bere gauza txarrekin ere bai, baina, osea, imposiblea da kamera aurrean etxean zaren bezala izatea, osea, hori da imposiblea. Eta egia da, ardura handia sentitzen dugula kamera aurrean jartzen garenean, batez ere entretenitu behar dugulako eta jendea divertitu eta bar, orduan beti izaten da tonu alai bat eta humorezkoa eta entretenigarria, baina ez nuke esango, eta naiz eta zentzu hortan bai igual ez ebitatzen dudan Aitziber tristea agertzea edo, uste dut nahiko ni dela, porque lagunekin nagoenan ere bai, normalean ere ebitatzen dut tarte triste edo ilun hori. Orduan, bueno, esango nuke Aitziber hori kalekoa ere badela, etxekoa ez, porque etxean Aitziber beste bat da, vale? Baina bai, esango nuke Aitziber dela. Gero igual jendeak, pues, kaletik, pues, ze ondo, ze divertigarria, ze kainera, ez dakiz zer, ni pertsonalki ez noa inori kaina sartzera, baina pues, hori izango naiz, supongo, ez dakit. Ez dut asko pentsatzen horren inguruan, ez dakit, osea, sin más. Ja, eta erranen zenuke bi Aitziber horietan badagola, bi Aitziber horien artean badagola umorea egiteko orduan ezberdintasun bat, umorea egiteko modu ezberdin bat agian. Ez nuke esango, ke ba. Ez noa ez da ere umorea egitera, osea, naturala,
ateratzen da, ez? Osea, ez da, egingo dut txiste bat, ez da ezer prestatua eta kalean berdina. Askotan gainera, kuadrillan nagoenean, kuadrillan edo lagunekin, esaten dut, ze jende graziosoa dagoen hemen, eta nik ez dakat puto graziarik, nago igual isilik, eta gero sentitzen naiz como estafadora. Badakizue, como, ni gotzen naiz holtza gainera txisteak egitera, baina ez naiz graziosoa, berez. Ni ez naiz lantaldean, lagun artean graziosa. Ez dakit, eske raroa da, ez dakit nola sentitzen dudan, no se. Ulertzen ari da, esaten ari naizena. Bai, eta igual, igotzen garenean, igotzen zarenean, holtzara hartze duzu como, eske pertsonak ez gara zurrunak, bai testuingurura moldatu egiten garela, eta, testuinguruak moldatzen gaituela gu, eta sartzen garela askotan, holtzan igotzen, edo podcast batean egotean, edo gauza bat egiten, sartzen garela alterrego batean, edo... Hori bai. Eta adibidez aktoreak edo, ez dira honen adibide oso argia, haiek dituztelako pertsonai batzuk, eta pertsona horiek interpretatu behar dituztelako, baina egia da, hau guztia sartzen dela struktura batean, eta ez ara inoiz struktura horretatik ateratzen, eta nahi nizun galdetu adibidez, emakume moduan irakurri izanagatik, zu, humoria egiteko papera jokatzean, sentitu izan duzu mugaren bat, edo oztoporen bat, edo... Oztoporik ez nuke esango, beti izan dugu emakumeok Euskal Herri batean, beti gaur egun, aukera ez, oholtzaratzeko, eta igual mugak izan dira gehiago pertsonalak, nik neure buruari jarritakoak, eta behar bada inseguridade asko eta muga asko hortik datoz. Ez da, baten batek esan didala, ezin duzu, baizik eta nik neure buruari emakume moduan jartzen dizkiodan inseguridadeetatik esatea, ostras, hau esango dut, nola jasoko du jendeak edo igual oso burra izaten ari naiz, edo igual oso desobedientea, edo olakoak bai pentsatu izan ditut. Egia da gero, ateratzen zaizkidala burrada kaotik, eta egia da publikoan begirada asko bai garri izan ditudala, como inkomodak, ez? Deserosoak, behar bada gizon batek esan izan balitu, jendeak ez luke horrela begiratuko. Ez da inbeste, begirada bai bada mugatzailea, baina ez da inbeste hori jendeak esan da edo egindakoaren arabera, baizik eta neure pertsonaren inseguridadetatik eta ez dakit. Baina muga horiek... ez dira pertsonalak azkenean jartzi, zu jartzi dituzu emakume moduan, edo... Zerbaitengatik. Hori da, gizarteak esan dizulako, emakume moduan ezin zara izan burra bat. Bai, eta azteko etxetik, etxetik jasota, etxetik dator, niko goratzen dut, txikitan etxean esaten zidatela, izan, finagoa ez dakit, baina ez izan hain ganberra edo hain, eta, ganberra izaten jarraitzen dut, eske ezin dut fina izan, ez dakit. Bai, eta lehen esan duzuna ere, impostorearena ere horrekin lot genezake, eta horrekin lotuta feminismotik bai ikertu izan dela humorea, eta esate baterako badago liburu oso interesgarri bat Anela Bakarrena Algara mutilatuak, ez baduzu irakurri, oso guapo dago, eta hortik hartu dut aipu bat, pixkat laburbiltzen duena aipatu duguna, eta aipatzear gauden hori edo irakurri egingo duzu zenean. Humorea gauzatzerakoan garrantzi berezi hartzen dute hitzek, eta horretxegatik da ezinbestekoa humorea zertaz eta zer esaten egiten den aztertzea. Eta bide batez, humorerako ze gai eta zer ez, ze hizkera eta zein ez, ze hitz eta zein ez, baliatzen diren behatzera, ez? Erabat estrukturalki jasoten dugun irudi horren baitako humore bat egiten dugulako, eta ikusten denean ez, zeiztegi dagoen humorean orokorki onartua ikusten delako ze termin hori egin diezaioko dugun barre, ero ez dut esan nahi guk hortik egiten dugunik ez, baina ez dela kasualitatea, edo ezakit hori ongi definitzen duela uste dut. Bai, eta liburuari referentzia egiten jarraitzeko mugimendu feministak askotan asmatu izan du ez horri nola buelta eman, eta irantzu barelak badu aipu bat ere liburuan bertan irakurriko dunik ere, biztakoa da hitzek karga ezarri bat daukatela eta humorea egitean bi aukera ditugula. Karga hori baliatzea edo kontrara karga hori aldatzen saiatzea.
mugimendu feministak askotan erabili izan du azken estrategia. Gaztelariaren kasuan adibidez, hitz askoren esanahia birformulatu da, feminazi, puta, boiera eta hildo beretik badaude zuen asmatu egin behar diren hitzak horre geratzen zaigu euskaraz askotan pendiente geratu den auzi bat hitz horiek askotan gure hiztegian ez ditugulako hain errotuta, baina bai. Bai, eta gero, uste dut oso garrantzitsua dela aipatzea nondik egiten den umorea eta zertarako egiten den umorea eta zertarako erabiltzen den umorea, ez? Eta uste dut adibidez emakume moduan, ez? Umorea egitea bai dela zer politikoa, emakumea beti ikusi izan delako, ez? Izan behar dela isila, mendekoa eta mendekotasun horretan ez dela sartzen umorea egitea, ez dela sartzen ganberra bat izatea eta uste dut umorea depende nola egiten den bai dela zer eralatzaia, zer politikoa eta aldarrikatzaia. Eta bai hemen sartzen da genero disidenteak, ez? Nola hauek oluta baten gainean igotzen direnean edo ikusten den zer, hago una monstruosidad, ez? Eta uste dut, liburuarekin jarraitzen, Labakaren liburuarekin jarraitzen, bai izaten dugu, aularen arma gisa funtziona daizake, zapaltzailaren aurka eraso egiteko, egoera zehatz bat salatzeko, edo eta borroka espazio alternatibo gisa agertzeko. Uste dut, hau bai, aipatu behar dela, estenatoke baten gainean jartzen garenean, zertarako erabiltzen dugun botere hori, ez? Bai, guztiz ados. Beti izan dute mikrofonoa orain arte gizonek eta orain guk izan ditzakegula edo zer esateko aukera dugula, pues goazen haiek ere inkomodatzera, zeo letxez, ez? Ez dakit, haiek edo orain arte gure kontra gure kontra izan diren diskurtso guztiak ez zuten egon gara eta orain guk daukagu aukera edo zein diskurtso botatzeko eta batez ere baita ere esan duzuna puta boiera ez dakit, horiek ere baliatzeko baten batek nahi badu ze guk ere eman aldiegu esan aia hitzoiei, ez dakit. Bai, eta hor pasatzen dare bai, ez? Ematen duela, guk esaten dugunean dela rollo, beti boierak ari dira, boierei buruzko txisteak egiten, eta, heteroak ez dira, denbora guztiak, ara boietan sartzen diren txisteak egiten, edo boierei buruz txisteak egiten beste ikuspuntu batetik, eta hori ez da beti egiten den gauzat. Beti egiten dena da, desmarkatzen duen horrek egiten duenean, behin baina gehiagotan orduan. Osea, molestatzen dielako, eta orduan, molestatzen jarrituko dugu, ez? Bai, total. Azken finean umorea izan daiteke txamponeren bi aldeak, alde batetik izan daiteke zapaltzeko erabiltzen den tresna bat, egiten balin bada goitik behera umorea zuzenean, ikusten dugu izan dela totalmente zapaltzeko tresna bat, zuk egiten baduzu gizon zuri hetero bezala txiste bat, marikon, pues obviamente hori ez da zubetzarari egiten. Instagrameko reels horietan agertzen diren humorista supergrazioso horiek, ez? Horretako zerbait, zubetzara ari zara egiten umore bat, dakasun privilegiotik eta hor ari zara zapaltzen zuzenean, baino ere txanporaren beste aldea litzateke erabiltzea jasan izan duzun zapalkuntza hori eta horrekin umorea egitea eta hortik. Adibidez, bai, hori da. Eta hortik atera dezakegu kolektibo zapaldu moduan, hortik asko dugu ateratzeko eta horrela ari garenean zapalkuntzaz eta ahultasunaz etorri alzaigu burura herri moduan 8 apellidos vascos edo vaya semanita bezalako produkzioak horrazkenean argik ikusten da ematen dela Euskal Herriaren eta Euskal Herritarron irudi bat arkitua, arkaikoa eta super basikoa, ez dena askotan bat etortzen errealitatearekin eta ematen den irudi hori ematen da Espainiar interes batzuekin men egiteko eta desainteres horiengatik edo Espainiar edo batzuetan zuzenean Euskal Telebistak egiten du berdina nahi duenean, baina hori zuk uste duzu Aitziber erraren zenuke gaur egun umorea egiterakoan Espainiar perspektiba horretik edo ikus dauzkagun, gure aurrean dauzkagun produkzioetan aldatu dela euskaldunekiko dagoen pertzepzio hori? Beitu, esango dizuet, ez dakit berez, porque adibidez aipatu duzu Baia Semanita, ez dut ikusten Baia Semanita, baina ikusi ditudan reelsak eta mobidak badira duela, aldatu da, ez da duela 15 urteko Baia Semanita, baina
bai, osea, uste dut estereotipatuak izaten jarraitzen dutela, eta gero ere bakarrizketa askotan ikusten dut umorea dela oso zuria, eta oso, eske ez dakit, eske, bueno, igual ari naiz kriston arazo batean sartzen, porque, claro, osea, kideak dira, bale? Baina uste dut, gaiak beti direla pues berdinak, bertsolaritza, no se qué, olako kultura idazleak, ez dakit zer ondo dago, super ondo, baina ostra, ez dakit kaina gehiago dago Euskal Herrian eta produkzioetan esan duzuna, uste dut jarraitzen dutela super estereotipatuak izaten, beti dago Antxon deitzen den bat, osea, hor dago beti puto Antxon, osea, ez dago beste izerik Euskal Herrian, eta Patxi, Antxon, osea, que me estás contando? Eta holakoak, esango nuke baietz, baina eske ez ditut kontsumitzen berez. Eske nahiago dut ez kontsumitu. Total. Apur bat pereza. Distantzia, bai. Osea, ez gara sentitzen como horren parte, osea. Ez, para nada. Ez gara identifikatuak sentitzen umore horrekin. Para nada. Eta ni behintzat, Reelsetan edo Instagramen agertzen dizkit, como piba bat humorista hori, pues euskera egiterakoan, digo, bueno, pues geldituko nahi, a ver qué dicen. Ez que beti da, como berdina. Tío, ditugu, amaikameia gauzen inguruan, osea, amaikameia gai hitz egiteko, amaikameia gauzen inguruan grazia egiteko, eta ferabetu duzue berdina, eta zuk esan duzuna, ez, gai berdinak, ez dakit, osea. Baina eske gainera produkzio hauetan, osea, ja argi ikusten da erderaz direnean, osea, erderaz badira ja ze espero dugu. Osea, igual fuertea da esaten ari naizena, baina erderaz badira, osea, erderaz Euskal Herria edo interpretatzeko produkzio bat baldin badaia erderaz, eske ez dut beste zer espero, osea, diot, porque duela urte pila bat, bale, bazegoen Guazemank. Pertsonalki asko gustatzen zitzaidan, baina egia da ere, eta aitortu behar da kriston gipuzkoar zentrismoaz dela hori, osea, nuntu den bizkaitarrak arabarrak ezakitzen, osea, ez zen existitzen. Orduan, bueno, eske ez dakit, zein da humorea proposa, eske alako produkzioetan. Eta adibidez, niri ere berez gustatzen zitzaidala, baina gaur egun, osea, tatxatuko nuke. Eske ikusten duzu orain eta esaten duzu, hau gustatzen zitzaigun, eskerrak bonuka. Aldatu garen. Da, bai. Eta gero, justo honekin lotuta, Espainia mailan erderaz egiten diren produkzioen inguruan bai gustatuko litzaidak hitz egitea pelikulen eta ziren inguruan, ez? Adibidez, orain La Infiltrada hainbeste. Bueno. Dela, claro. Hemen bai, ez da humore izan, ez? Baina hegemonizazioa bai ematen da pelikuletan, eta La Infiltrada da honen erakusla, eta Pikara magazinen agertu da, egin dute Maider Galardik egin du artikulu bat, non azaltzen duen pelikula honen atzan dagoen mierda guztia, eta uste dut, apuntatu ditut gauza batzuk, bai uste dut aipatu behar direnak, adibidez zuzendaria dela Arantza Etxebarria, egin dituela bai beste bi pelikula, direla Carmen y Lola eta Txinas, lan, aipagarrianak, eta bai izan dira oso kritikatuak, estereotipo sexista eta rasistak bai, indartzagatik edo sustatzagatik, eta aiba sorpresa La Infiltrada bai egin dauberak. Eta gero bai honen atzean produkzioan bai dago Pablo Muñoz, dela ABC-ko, egunkariaren idazlea, eta sorpresa jaso du Fundación Polizialen sari bat, eta dago pelikularen atzean, ez? Eta bai uste dut aipatu behar dela, pelikula honek eskatu zuela subentzioa, duela uste dut ia 10 urte, eta errepente 2023an jaso zuen subentzioa. Zergaitik? Infiltratz dokumentala bai urte berean egin zelako eta zizirelako rodatzen, eta orduan alguien le venía bien grabatzea pelikula hau. Orduan uste dut oso, eta uste dut la parte buena de la historia dagoela Infiltratz, bai uste dut aipatu behar dugula, produkzioak eta horrelako dokumentalak ondo egiten direnean, errelatoa ondo entzuten denean eta benetan sartzen zarenean historian eta ezagutzen duzunean errealitatea barnetik, orduan hor eman barzaio garrantzia eta orduan horreri eman barzaio hauetza, eta ez La Infiltrada pelikulari. Eta hori, eta uste dut hemen argi ikusten dela, ez? Zergaitik egin behar diren horrelako gauza garrantzituak, gertukoak, eta ez La Infiltrada muko pelikula. Bai, behintzat horren kontra egin dezaken beste produkzioren bat, edo ez, benetako Euskal Herria interpretatzen duen produkzio bat, edo bai beharrezkoa da, ez dakit. Eske ez dakit. Hala ere nik esango dut, egonai super obsesionatua dokumental horrekin, iruditu zait, supongo ikusi duzuela, nahi duenak ikusteko, baina egonai super obsesionatuta infiltrazio
zioen zerarekin, porque gonintzen pentsatzen, bale, duela 10 urte, Altsasuko kasuaren garai hartan, 10 urte edo, bai, ja, kasi 10 urte, jende berri pila bat etorri zen Altsasura, ez dakigu nondik gazteak, eta nago super obsesionatuta, porque pentsatzen dut hainbat pertsona direla poliziak. Osea, os lo juro, osea, benetan, osea, nago, osea, ni aurreko netxan pentsatzen, tutu, eta tipo hau etorri zela, oraindik ere kuadrilla honekin jarraitzen duela, sekreta fijo, osea, da infiltratua fijo. Benetan pentsatzen dut. Keba. A ber, izenik ez duen ematen bitartean, baina bai, super obsesionatuta. Eta ez du zer ikusirik gaiarekin, baina, bueno, esan nahi nuen. Porque jura hori etxean egiten krokiz bat, A ber, pertsona. Fijo, bai. Eta kaletik ikusten dut, eta ni lagunari, Aitana. Bai, benetan, osea, que nago gaizki, osea, emanituen bi egun super gaixorik, osea, Bueno, saiatuko naiz pixka bat, humorera bueltatzen, ze igual joan gara pixka bat hitz egin dugu generoaz, hitz egin dugu herriaz, eta gustatuko litzaiake apur bat borobiltzeko gazte belaunaldiaz ere hitz egitea, ez, hasi gara stikerrarenarekin, eta apur bat horrek erakusten du nola guretzat humore kode bat den hori, baina nire amarentzat, bueno, pues oraindik ezak stikerra bidaltzen orduan. Orduan, horri lotuta nahiko nizuke galdetu, ea zein diran zure humore referenteak esan duzu, bai semanita bat ezetz, baina zein diren eta ze kontsumitzen duzu hortik edo. Egia da, referente gutxi dauzkadala, osea, generalean, bai. Positza propia dana. Es que, sin más, ez dut esaten, fan kontzeptua, nik ez daukat, ikusten dut baten bat galetik eta ez da, ai ama, es que me da igual, baina adibidez, Aitziber Garmendia bai txikitatik oso kutxuna eta bai esango nuke bere ibilbidea jarraitzea ez, baina bera ikuste duanean esaten dut Jose Arro beragatik, ez? Ze ondo, ze maja, eske gainera da, increiblea bera, da pertsona super ona, eta bai, humore aldetik bera, ze supernaturala da, eta gero bestetik kontsumitzen ditut podcast pila bat, erderazkoak batez ere, erderaz direnak, eta independientemente bere pertsona nolakoa den, bere umore asko gustatzen zait, Victoria Martin asko gustatzen zait, estirando el txikleko morena. Bale. Bai, bere umorea nola egiten duen, nola gauzatzen duen, inkomodatu, burra bat izan, hori gustatzen zait pila bat. Eta bestetik, ez dakit, ez daukat berez jende gehiago, osea... Eta justu esan duzuna, bai Victoria Martin eta bai, bere inguruan dauzen hainbat humorista, danak emakumeak, nik adibidez batzuk jarraitu ditut sare sozialetan, eta bai egia da gero sartzen zarela komentarietan, eta denak direla gizonak, esaten, que naces ni puta gracia, en plan, bai, jasotzen dute, eta Victoria Martin gainera dela tipa bat, bai erabiltzen duela bere humorea hori, como ingurukoak, deserosota, sentiarazteko hori da, eta dela, que no tiene pelos en la lengua, eta horrelakoak, gero sartzen zara hori komentarioetan, eta dira dana komentario supertzarrak, ez da, emakumea delako, tio, fijo. Eta bere txistak, bai, emate dutela grazia, eta se nota de grazia, es que es komentatzen, en plan, pasatu eta ya está, bueno, pues... Reakzioa da, azken batean, lehen beraiek zeukaten espazio bat irabazita, orduan, sartzen dira horre emakumeak, sortzen da, rollo, emakumeen arteko edo emakumeek egiten duten umore bat beste gai batzuk ikutzen, eta gizonek ez duten nahi espazio hori disputatu. Disputatzeko behar bat sentitzen dute, eta orduan jartzen dira horrero rollo. Uste dut, bai, oso garrantzitsua dela, aipatzea, emakume bat, edo genero disidente bat, edo estereotipotan sartzen ez den pertsonaren bat, igotzen denean uholtzara, ez dela zer erreza, eta uste dut hori bebai, horreri bebai, eman marzaiola garrantzia, eta gero bebai hori lehen esan duguna, ez? Erabili bar dela botere hori, horrekin humoria egiteko eta kritika horiei aurre egiteko, ez? Bai, guztiz ados. De hecho, bakarrizketara, igual ez du zer ikusirik, baina igo naizenetan bakarrizketak egitera eta bar hori erabili dut. Osea, nire kontrako, epaiketa bat, lo peor zara, ona igo alizateko egin duzu, 4 aldiz botaka, osea, tipo natural, bai, porque askotan nire burua gorrotatzen dut eta esan behar da ere, bai, ez dakit, eta ez dakit. Horregatik, Victoria asko gustatzen zaiz, uste dut, ez dut bera kopiatzen, baina egia da gustatzen zaidala alako diskurtso bat izatea, bai.
Jo, oso gustura egon gera, eta pena ematen dit amaitzen joateak ezak zerbait gehitu nahiko zenuke nola utzi duzuna esateko edo. Bai, esan nahi dut, ikusi ditudanean neskak bakarrizketak egiten guztiak gustatu zaizkidala pila bat. Osea, ez dagoelako diskurso berdintasun bat, baizik eta egin dutelako superrondo, naiz eta ados ez egon egin duen txiste batekin edo dena delakoa. Baina gero ikusten da nola, eske, honek ematen du gizonen kontrako zerbait, baina... Bada, bueno, beti da. Baina, tio, ez da kasualidadea ikusi ditudanean gizonak asko direla supermediokreak, osea, igotzen dira, edo zer esaten dute, eta jendeak txalotu egiten ditu, pero nola izan ditu, bi potro nahi gotzeko hau esatera. Bizitzan aurrekoan, esan nahi dut, musikari buruz hitz egitearakoan ere azpimarratu genuen ez, nola musikan berdina pasatzen den, osea, zenbat gizon dauden musika talde batekin eta zenbat tipa, eta bertxotan berdina pasatzen da, daudenak gero superrondo, osea, txapelketara apuntatzen diren horiek urruti heltzen dira, osea, ez dira kasualitatea. Bai, ez dira, sin más, bai. Bueno, izten jomerko dugu, eskerrik asko Aitziber. Zuei. Gustora egon gara. Eskerrik asko, nire bai. Bueno, gai asko ukitu ditugu ez, alde batetik feminismoa hitz egin dugu, herri ikuspegiaz ere bai, eta, bueno, umorearen nondik norakoaz ere bai, eta bueno, umore guztiak ez direla graziosoak, baina esan genezake gu nahiko grazioso ibili garela parre asko egin dut, ez dakit zerbait badukazuen gehitzeko edo... Barkamenak eskatzea timpanoei, bai, entzulen timpanoei, porque barreak izan dira... Izan da horrengo podcastak mikro dena piztuta zeudena, eta kaso ez da ona izango, baina, bueno, ez dauka zer gehiago esateko ez, eskerrik asko Hamaika Telebistari platoa eskaintzeagatik, eskerrik asko zuei biei ere horrelako graziosak izateagatik, eta zuri entzule, berriz ere horregoteagatik bestaldean entzuten. Lagur. Eta arpietu klakera. Hori.